Irakurri honen landa emakumea gara, interpelatu sentitu nintzen, edo nire burue identitate hortan kokatze oten non, hortxe tak bat intziten, esan non, igual bada hausnartu daiketen eremu bat, o nire eremu propio bat. Nire atentzioa dituzun, ni urte batzutan landa eremu baten bizitzen egon nintzalako, nire bizitzako oso momentu importantean gertatu zen hori, eta orduan segituan konektatu nuen, guztiakin. Emakumeen rola indartzeko edo bizibilizatzeko ere badaude beste egitasmo batzuk, ez? Baina hau zen oso konkretua, ez? Baserri giroko edo landa eremuko emakumeak. Eta niri horrekin zian batez ere klik. Mutrikuko izidutan ezigabezi ikasgaia daukagu, hor bereziki bi ardatz dira, hezkidetza eta bizikidetza dira ardatzak, eta orduan kanpotik etortzen zaizkigun hainbeste ekimen, hainbeste ez, baina alditugun ekimenekin parte hartzen saiatzen dira. Orduan bai, zetorren bat guztiz guk egiten dugu lanketakin, eta naiz aurre ikusita ditzegon parte hartzea erabaki genuen. Eta izan zen aukera gaina deskubritzeko, gurekin aurten lehenengo aldiz hasi dian Itziarko ikasleek bizi zuten testu ingurua ere landa eremuko testu ingurua zela. Niri diarra izostan atentzioa, ze nire gaia, edo nire gaietake bat izan da beti emakumea, eta beste bat baserria. Nintzeta ni bisok txikitzatik ezagutzen ga eta jaioka bisok baserrixan. Bere aitza abeltzaina da, eta nire gurasoak nekazaritza ekologikoa dedikatzen dira, eta orduan lotura horrek danakin ikusi genuanean proposamen hau pentsau genuan presentatzea. Nik berez hori pintatzen dut eta idazten dut, odolarekin. Nire sentsazioa da ez dudala eta ez dugula egiten nahiko hirietatik landarekin orokorrean eta emakumezkoekin bereziki, orduan hortikan ere bai, nik hori beti daukat presente eta hortik izan, alde guztietatik horregon behar nintzen. Ni txikitzatik baserrixakin relazio bat eukidot eta hortik ulertu nahan relazio bat eukial nebala landa eremuakin. Nire ama baserrikoa dalako eta gero nire ama baserrixan bizizan zalako bere bizitza osoa, porque nire ama kalea etorri zan, baina nire ama beti bizizan zan baserrixan. Orduan hortik ni txikitzan baserrixan ibiltzen nintzen, gero baitza nire txikitzako zaintzaileak baserrixa zeukan, orduan denpo askoan noten nintzen baitza bere baserrixan, eta orduan hortik daukat relazio bat, gero oin ja askoz gutxi hau, baitza junaizelako hirira ikastera eta hori dana, baina Liberian Antzolan egon naiz, Antzola ez da hola erre handi bat. Azkenean, ni behintzaten ez baserrikoa, baina familiakoa, mama eta hori, azkenean baserrian bizi izan dakoak dira. Orduan, gertukotasun hori ez da bizi izan detela, baina ez dakit mama kontautako historioa baserrian da. Azkenean ez da oso urrutiko gauza bat ez da. Nik haitu izan detena hori lagunen amamak edo itiarrema da ere baserriak. Eta orduan, gertutasun hori bai. Baina gehonik familian ez dakatin horrela baserrikoa ez da izen. Eta orduan, itzeiteakoan igual landa emakumeekin landa ere muantala ditutela lan, ez dakit azkenean informazio pilua jasotzen zu, eta ikustezu bizita errealian nola izan den gauza, gizonetatik nola pixkatatea eta ikustezu bizita erreala. Idazten egoan momentuan, hasi nintzen denpora osoan nekazari, emakumeen nekazarixekin, eta gero gatu nintzen zen, ostras, landa eremuko emakumea dira, ez dira nekazarixak derrigor. Eta eneukan oso argi zein zan diferentzia. Pentsatzen eban igual zala alor ekonomiko batekin relazionauta zagoala diferentzia, baina oso argi eukitzeke. Landa emakumea izatea zer da? Ez? Ez dakit erantzuten igual galdera horri, ez? Baina izan baino igual sentitzia geixo, ez? Igual kalian bizizera, baina jutezera astebururo ez dakit nora, ez dakit badakazu txabola bat, ez dakit zea usotan, eta astebururo horra jutezera da zure deskonektatzeko modua. Nire ustez ere pertsona hori landa emakume sentitxu alda, ez?
Eske hori, ni jarri nintzen pentsatzen, nire amama zeuzkan, eukizitxun 8 ume, eta gizona, eta baserrixan lanpilea zeukan, baina gaur egun jarri nintzen pentsatzen, nire inguruan zedo. Nire inguruan daun jendia, perfectamente izan daike landa emakume bat. Orduan, ez da reala segitzia, lehendela denpora bateko iruditerixakin, gaur egungo errealitatea beste badanian, eta ez da, adibidez, emakume lesbiana bat, baserri baten ez da estiala egon. Baina gaur egun ikustia errezagoa izango litzakela, eta egon bidiala. Niretzako landa eremuko emakumeak eta pixkat nire, igual ez dakite, zeu puntuan idealizazio, romantizazio, baina nik bai ikusten ditut hor, eta hori zen nire idatziaren izenburua erresistentzia jarri nuen, ez? Nire ustetan hiritan klima da ahaztu dugula, benetan zer den bizitza. Eta ez dakit, nire sentsazioan edo kanpotik ikusita badaukat pulsio hori, beraiek daudela gertu eta daudela oso gogorra, uste dudan oso gogorra den ekimen eta egunerokotasun horietan. Gure generazioako badaukala ohitura bat landa eremua romantizatzera, igual eguneroko bizitzatik ihezitzeko modu bat bezala, eta de hecho izen badauka kotaskore, eta basikamente da mendira jutia eta txabola baten bizitzea. Baina pastel politxekin, soineko politxekin, eta dana oso politxa. Ez da la reala. Oso beharrezkoa ikustet izendatzen lan hori ez. Ze baserri eia balin bada gaur egungo produkzio sisteman eta bizimodun periferia, baserrin baitan emakumek izan die periferian periferia, ez dakit nola esan. Orduan, iruditzen zait ezinbestekoa dela gure baserritako emakumeen historia horri argi ematea, behaien bizimoduk ezautzea eta behaien izenak mahai gaina ekartzea, ze existitu die, eta jaso deun asko behai esker jaso deu. Orduan, uste ariketa garrantzitsua dela izendatzea eta historian kontaketa hortan behaien lekue ematea, badauki eta. Azkenean gure helburua zen emakume omenaldi moko bat itia aurkeztu ditugun lanekin. Eta ze normalian baserria beti gizonezkoakin lotzea, lana, ze normalian emakumea beti pentsatzea etxean egotezala, umiak zaitu, sukaldia, baina azkenean emakumeak oso papel importante eduki du baserrian, eta baita baratza eta danian egia esan da. Emakumeak, baserriko emakumeak izan direla oso ausartak eta direla ere bai gaur egun ausartak, ze batetik baserria aurrera eramatea eta hortik bizi ahal izatea, hortarako autu hori eitzen da benak, benetan ausarta izan behar du. Beti izan naiz oso xaltxera, beti biltzen ditzen baserrin kanpon, kanpoko lanetan, etxe barruko lanetan, sukalden, belarra mozten, ez dakit zertan xaltxa guztitan. Eta beti gona gorrioi jazten nun da, sentitzen hon, ez dakit? Sentitzen ditzen guztiz baserritar, guztiz lur horren parte. Gero egia da, hor haustura bat sentitu detela baita, junitzenen ikastea Lazkaua, ja adolescentzin edo koizkorragotan, ja hasi nintzen sentitzen baserrie zehozen negatibo bezala. Beti baserritarra, zuek ezakizzer, ezakizu erdera, ezakizze, beti hortik. Eta hor haustura sentitu non da nire baserritar identitatea pixka kolokan jarri zon horrek. Eta guain geroa berriz rekuperau dut, ez? Baina uste dut baserriko bizimodue modernitatetik eta aurrerapenetik askotan gutxietxi izan dela, baina identitate oso potente badala, eta identitate horrek mantendu ditula lurrontan bizi izan dien gizaldi eta emaldi, ez? Testun esaten bezala, emaldi pila baten bizitzeko erak, itxeko erak, eta uste hori mantentzeko oso zer dela. Eta babesteko eta indartzeko zerbait dela.
elikadura burujabetzaren hildoa benetan, eta hontan, igual pixka pelma jartzen naiz, baina ez gara ari egiten nahiko, ze momenturen batean hori agerian geldituko da, eta orduan igual jango ditugu gure txostenak eta gure diru laguntzak, baina... Eta dena ez dela fabrika jutea eta fabrikan dirue ekartzea etxea, diru ezin da jan azkenen. Uste, hoi erdin jartzea ezinbestekoa dela, eta pentsatzea, guantxe akordatzen nahi naiz, Madrileko lagun batzuk etorri ziren errota berria baserri ezautzea eta bai, eta horri bile ginen baratzen, ezakitze, eta hueltakon arrebak anaiei esaten zion. Gonzalo, ¿tú te das cuenta? Aquí, si viene una guerra, una falta de abastecimiento, esta gente dura 3 años, sobrevive 3 años, y tú y yo en Madrid nos morimos al segundo día, ez? Eta horrek mahai gaina ekartzen du baita lurre lantze horrek, eta lurretik jasotzen dezuna, bertan jatek, bertan lantzek emateizun independentzia eta buru jabetza ez dizula fabrika batek ematen, ze fabrika bat izten da eta sakago esan edo, baina baserrin ez. Baserri, nik uste kriston potentziala dauken zerbait dela, beste eredu batzutatik bizitzeko. Ze gainontzeko ezakit bizitza dan. Nik ekonomia soziala aldatzailearen bueltan lan egiten dudan heinean, bai aipatu behar dut, beti daukagula hor, tensioa lehenbiziko sektorearekin zer egin, ez? Aurrekoan nire bilera batean, eta hau izan zen oso potentean eretzako, uste dut aipatzen genula Europa mailan 80%ak egiten dugula lan 3. sektorean, hau da, zerbitzuetan, ez? Eta pixkat puntua hola de, igual aztu dugu zeintzu diren behar izanak, ez? Oinarrizko behar izanetara bueltatuz, nik, zalantzarik gabe, baieztatzen dut behin eta berriz hirietan ez gaudela nahiko egiten ari, lan eremuak babesteko, eta horratzean, hori lurraldearen babesa, ez? Izan zitekela komentatzen zenizkian bizikidetzako klabe hauek, hau izango zen bat, niri asko gustatzen zait Abiaialako kideek erabiltzen duten territorio cuerpo tierra, ze hor benetan ikusten da lurra babesteaz gain lurraldeak ere bai daukan zentzua babestu behar dugula, eta ere, nire lanildo nagusia izan dena edo, gorputza. Orduan, hor uste du daukagula, badagola hor punto bat, ez? Eta elkarrekin egin dezakegula lan eremuan, hiri eremuan, elkarrekin ez berdin, baina bai elkarrekin. Eta hor, hori ez, lurraldearen babesa ez gain ere bain gorputzaren eta prozesuen babesa. Hemen ere ekartzen dut hilerokoaren zikloa, ze hor nik pertsonalki deskubritu dut, hori aipatzen nuen, basati hori hor dagoela, badagoela ere negar egiten duen hori hor daude, ez? Nolabait, urtaro ezberdinak, ez? Bakoitzaren urtaro ezberdinak. Nik uste batetik oso garrantzitsue deula kolokan jartzea ezagutza hegemoniko. Ize askotan ematen du ez bazea gizon, txuri, boteretsu, jakintxu, erderaz ezagutza sortzen duen pertsona, iaia ulertezin edien hitzekin. Hortik kanpo ezagutza mundu oso zabal badaula. Gaur egunen baita errealitateek oso sentitzeko modun oso palpable dela aurrerapenan izenen indien hainbat produkzioa horri behida sortu dien faktore sozialak eta ez dira oso bizigarri denontzat. Orduan, tuntunek eta ez jakinek ziren emakume baserritar horietatik asko daukula ikasteko, eta eske beharrezko bihurtzen ari dela berriz eustea horri ez, beste gauzak egiteko beste erabati. Era guztitanik aikatzen detenen baserriko emakumen jakintza, ez da zer hermetikoa guain dela urte pila batetik honea ikuturein betorri dana, baizik eta garaien garaiko emakumentzat tresna eta garrantzitsu izan dien bizirauten seitzeko jakintza horien transmisioa, ez? Orduan uste gu baita, guaintxe nire burua ikuste eta ardura hortan baita, nire bizitzan zehar bizituten esperientzitatik, eta balio izan diaten erramienta horiek baita transmititzen seitzekoa, eta jaso ditutenak errebisatzea behar balin baduela kontxieratzen badet, uste nire emakume poziziok baserri hortan baita botere ematen ditela, ez, jakintza horiek eraldatzeko, zabaltzeko eta pasatzen seitzeko. Emakume baserriko alaba berriri, baina alaba baita kontzeptu iriki bezala, ez? Osea, baserriko autu egiten duen pertsona horri. Beti landa eremua eta batez be emakumeak
eta beste mundu guztia, igual medikoak eta beti hartu izan dira, ez? Botere maila horretan tontuak eta listuak. Zeinek daki gehiago eta zeinek gutxiago, ez? Zeintzuk jonden unibertsitatea, zeintzuk ez, eta horretan ia jerarkia bat sozialki sortu dela, ez? Eta guri askoz gehiago gustatzeko irudikatzea hori, igual biktima emakume eta landa eremuko imagen hori biktima gisa hartu beharrean, igual erresistentzia puntutik, ez? Zentzu hortan, ez da zela gure amamak eta amak eta bizi zen denak, ez diela gutxiago moan da, ez gaina biktima puntu hortatik, zeno daukela azkenean erresistentzia bat eta dauzkela beste jakintasun batzuk askotan beste inok ez da euskala. Eta uste hori oso importantea dela espresatzea. Gu adibidez ferixa juten gera, ez? Sagarduak, intasumoak, produktuekin. Eta igual, etortze jatzu bezero bat, eta esaten dizu, aurten sagar pilu egon da, eta baserrixan sagarduen dugu etxerako, eta urten da olakua. Eta zein biote mejoratzeko, zeo urten da olakua. Ez, eta zuk esplikatzen diozu, guk hasian ere hola itxen gen, eta gero ikasi genduen ez dakiz zer, eta orduan konturatzen zera, rolak aldatzen dira, ez? Lehen zu zinala, oin ere zera, ze galdetzen jarraitzen dozu, ez? Baina egon zerala galdetzeko puntu hortan eta zaudela ere, baina oin derrepente zu zera, ez? Horri erakusten diona. Eta ahosako transmisio hori beti egon da, horri esker tradizio asko gaurrera inda bere, eta nik usten dut, niretzako ezagutza jasotzeko puntorik aberasgarri xena, esango naban. Gero liburuak eta interneta eta badaude ere, eta hortik ere pilu ikasten dozu, baina nire ustez beste kutsu bat ezenaraka, ez? Sentimenduetatikan eta bakoitzak modu pertsonalizau batian kontatzen dizu galdetzen diozuna, eta zuk ere, azkenean, kontatzen diozu. Emakume eraldaketa honen protagonista izan behar gehala, baita kontutan aukita, baserriko emakumen denborak behar izanak ez diela berdinek zehazki hiritako emakumen behar izanan berdinek ez diela. Beti atentzioa deitzen zian, nola zedesberdinean denbora, nire munduan esango nuke edo nien entorren lekuan eta beraienean, ez? Eta kriston ikastena izan zen niretzako, bizitzari denbora horiek ere alzaizkiola eman, ez? Eta superlotuta dago, igual naturakin ere bai, ez? Ezken naturak bere denbora ditu eta baratzak bere denbora ditu, animaliak bere denbora dituzte eta emakume horiek ere bai, ez? Elurra, beroa, ez? Igual gure etxeetan asko erresago kudeatzen ditugun gauzak, han batean bizikietan parte bituzian, han geunden eta beroa egiten zuen, gero neguan elurra egiten zuen, eta hasieran zan ze polita elurra, eta 7. aldian zan ja, mesedez ez den nahi elur gehiago, ez? Zer da, ezin dut horrela nire bizitzakin jarraitu, ez? Eta igual kasu hortan hori izan mesedez, igual ez dezu jarraitu behar. Igual elurra dago, eta bukatu da, ez? Bertan ez zauden arte, igual zerala konturatzen zenbateraino eragin dezakegun kanpotik gatozeno, bertan bizi dienen egunerokotasunean eta askotan eragin hori negatiboa zenbateraino izan daitekeen, ez? Langana adibide txiki bada, azkenean, eta oso importantea, bereak baldin baituzu, begia nik bardiak zaindu nitunean, batean konturatzen zea, ez dituzu aurkitzen eta jazten zea, ostra, tango langa zabali baldin badago, terrepideatean baldin baina, ze atera izan dira, eta sekulako marroia da, ez hori gertatzen baldin bada. Eta gero, gauza gehiotan ere bai, adiez, soinua, ez? Igual, busan jendea bizi da, soinu batzuk badaude noski, ez? Landa bizitzak dakarskinak, baina batean zuzaude zure tranquilidade hortan, eta igual herrira sartzeak kotxe bat, azkar, soinu handia egiten, horrek adiz perturbatzen zuen pila bat.
Adibidez, konfinamenduan bueltan hori izan zen oso fuerteare bai, ez denak, hala, venga, guazen mendira, no? Hor mendian dago salvazioa. Horrek dakarrenarekin ere, eta horrek daukana hausnarketarekin ere, ez? Derrepente kolonizatzaile batzuek hor, mendian inor ez duzu kasorik egin, eta derrepente hor, ez? Orduan, ez bakarrik izatea prozesu, superbibentzia prozesu bat, ez? Izatea zerbait zaindua eta daukan dimentsioa ematea. Eta gero ere bai, zaborraren kontua. Nire atentzioa ditzen zian, tarteka, ikusten dituzuna, menditik datozela ez dakiz zer, eta igual herrian gelditu, geldi alditxo bat inda zerbait jateko, eta betiko txorakeria da, ez, baina, ez zaintzearena, ez? Zure herritxo horretan zaudenean, hain da zurea, eta kanpoko norbait etorri eta ikusten dezunean beretzako dela, sin mas, geldialdi bat, eta ezaretela existitzen, horrek desente txokatu zian. Kanpotik jendea etorri eta, kasorik ez egunon bat, edo hori zelai baten sartu, pixkate jarrera, ez dakit errespetu falta den, baina, bitzat, zei gabeko, kuida hori gabeko edo jarrera horiek, gaizki hartzen zituzten. Jende hori joan izan balitz eta pertsona horrekin pixkat hitz egin eta txorakeri badala, baina, ez dakit zein naiz, ez dakit nongo gea, hemen gaude, eta nahikoa da askotan beraiek ere beste modu batera ze bolita dezuen herria, eta askotan nahikoa da, ez? Horren uste dut, hausnarketa horiek bideratzea eta benetan, gizartean daukaten tokia berrestea, ez da gizartean daukaten tokia ematea, ez? Batzutan ematen du hirietan, ematen dela bizitza eta gero ja dago el ocio, no? Orduan, hori zentrura ekartzea niretzako da oso apostu polita. Beste alde batetik zeuden, emakume heldu hauek, beraien senar helduak ere bai, ez? Eta gero, zerbait bat zegoen ere, gizon 50-60 arteko edo 40-60 artekoak eta gehienak mutil zaharrak. Eta horiekin ere, erlazionatzen ikasi behar izan nuen, ez? Eta nire lekutik, emakume, gazte, bikoteri gabe, eta momentu batzutan ere oso lagungarria izan zian, baina beste momentu batzutan, sorkuntza testu horretan sartu nuen egoera horiek, ez? Batean mendian aurkitu ezkeo bakarrik horietako gizon batekin, burutik pasatzen zaizkizun mila historia, ez? Da gainera bere begiradan ikusten baldin badezu, igual etzela ala, ez? Baina, nik behintzatala ikusten nuen, interes sexual bat egon zitekela eta zauden mendian bakarrik, beldurrak ere bai, ez? Eta horre testuan leire momentu baten begiratzen du gora eta bera eta pentsatzen du ihes egin behar baldin badet hortik, ez? Eta nik horrelako bizipenak izan ditut, gero ez dut inolako arazorik izan, ez nau inork erasotu kontrakoa, supergoxe dukin induten, baina beldur horiek ere hor daude, ez? Eta beldur horiek ere azkenean eraman ninduten, kalean bizi nintzaneko beste beldur batzuetara, ez? Eta konturatu nintzen, ez direla aldatzen, eta hor daudela. Nire ustez beti izan da gogorra, ez gogorra dela per se, baina alde gogorrak eukiko ditula landa eremuan bizitziak, igual izola hau zailako, zaila hau egiten dalako komunikazio bat bestiekin, eta nik planteatzen dut, aurretik euki dituten, aipatu dituten eredu diferente horredanak eukiko balukie saretzeko aukera bat, dan asko zerrezago izango zala. Niretzako ezinbestekoak izan zian bereziki emakume horiek, izugarrizko babesa eman ziatelako, eman ziaten aurran zaintzan laguntza, eman ziaten jaten, eman ziaten konversazioa, eman zizkiaten gaztainak eta txokolate beroa. Aldi berean, ikusten ditun nirekiko, hasieran igual freno batzukin bezala ere bai, beldur batzutatik, kuriosidadea ere bai, eta oso aberasgarria izan zen, ez? Lana dela eta oso konplejoa da elkartzea eta bizikidetzarako espazioak topatzea. Hori, nik uste dut orain zailagoa dela, lehen baino. Ze lehen ikusten dut hori nire garaian eta pixka eta aurretik bai,
emakume horreik elkartzen ziren adibidez erropa garbitzeko. Zegoen emakumeen arteko kontakto bat, harreman bat. Eta beste puntu bat zen mesa. Mesetara astero gesten zen jendea. Baserritik eta hori gaur egun ez da emoten. Orduan, nik horreitik esaten dut oin, igual zailagoa dela espazio horri topatzea elkartzeko. Elkartuko die batzu, umeak eskolara eruaten dituztenean, edo ikastolara, eta hor, baino askotan presaka. Edo lehen ere plazara, edo azokara juten zienean, saltzera, hortxe, beti inguruko baserritarrekin, eta topatzen zinean. Eta oin hori, ez da arruntaz, danak ez die gesten, edo lanian dare beste lantoki batean, eta ez dakit, komplexoa da. Neri esango baziazun adibidez, bizikidetza kontzeptuan sinonimo bat bilatzeko, nik partekatzia. Ze hor, beti sortzen da, jendea elkartzen danean, kolektiboak beti indarra ematen dizu. Orduan, holako puntuak, espazio txikitan elkartzea oso garrantzitsua da, harremana sendotzeko, baino gero, baita ere, helburu handiago batzukin elkartzea espazio handitan eta horri garrantzia emotea eta hori ere, importantea iruditzen jat. Ezinbestekoa dela, zubik eraikitzea gure artean, aliantzak eraikitzea, bat iten duen burrukatan batea aurrea itea, eta bat ite ez deunetan de, bat abesti babesa eskaintzea, eta beti elkarreragin hortatik aurrea itea ezagit. Iguala ikusten. Aliantzak egin behar ditugu, elkarrekin behar gera, ez bakarrik mugimendu soziala baizakit ere bai guk. Ekonomia sozialan asko hitz egiten dugu publiko kooperatibo komunitario, ez? Saiatu bilatzen hiru erpin horiek eta indarra egin besteko benetan bizitza, oraindik bizirik dagoen hori. Claro, bagabiltza hausnarketa konplexu hontan, zaintzaren inguruan eta niretzako behintzat denbora hontan hausnartu dudana kontutan hartuta, abiatu bergara berriz ere oinarrizko behar izan horietatik. Eta ez ahaztu horretaz. Uraz, elikaduraz, naturaz, hori dena oinarri bezala hartuta, gero joango gara beste behar izan horiek behar bada kubritzera. Ez dakit, niretzako zaintza izan, abiatuko zen hortik, eta oso erlazionatuak aipatzen ari garen guztionekin babesarekin. Ze babesa oso polita da hau guztia, eta da marabilloso eta da ekimen bat superpolita, baina azken batean zaintzeko eta benetan denbora izateko gauzak prozesuen bidez egiteko, behar duten denbora eskaintzeko behar dugu dirua. Jazta, behar ditugu baliabide ekonomikoak eta hori ere bai eskatu. Lehenbizi aitortu, ikusgarri bilakatu, ikusi zergatik insistitzen den ez ikusgarri bilakatzen, ze da denbora guztian ze bilakatzen da ez ikusgarri, bilakatzen dire zauriak, bilakatzen dire, itxusia den guztia eta ez produktiboa den guztia bilakatzen da ez ikusgarri, behin eta berriz. Orduan hor, hor badugu lan potentea, ari garena egiten poliki-poliki, desentramatu hau pixkat, arintzeko edo, eta hortik ikusi eremu bakoitzan zer egin dezakegu, zehazki hori zaintzeko.